guretzako kode hori lortzearena izan da izugarrizko mugarri bat esaterako ez. Ez bakarrik lortutako kode horrengatik, baizik eta prozesu guztiagatik ez. Hor elkarlanerako esparru bat, aukera bat, ezin hobea sortu da hedabide eta publizitate agentziekin eta guretzako hori da bermatu behar duguna eta hildo horretatik jarraitzeko asmoa dugu. Orain, hasierako monitorizazio bat egin da, zuk aipatu duzu, webgunean zintzilikatuta dagoena, eta asmoa da, jarraipen bat egitea, ez? Urte pare bat utzi gutxienez, ze egiten badozu oso jarraian ez dozu ikusiko zenolako aldaketa egondan, baina asmoa bai dela jarraipen bat egitea eta ikustea. Hau da, hasierako argazkia, ez dakit 2 urte pasata, erabakiko da batzorde barruan, zerbait aldatu da, egin dugun lana zerbaiterako balio du, hori da nahi duguna egin, ez da.